Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6:05 diren honetan, bihar hasiko den binakako txapelketa nagusiko hirugarren jardunaldiaren pronostikoak emango ditugu zuek, biharko egunez arituko zarete ikusten, baina bideoa egun baldenago grabatzen ari gara. Eta besterik gabe jardunaldia errepasatuko dugu, izan ere jardunaldia bihar bertan hain zuzen ere Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan hasiko da, Elordik eta Rezusta, Kartola eta Imazen aurka jokatuko duten norgehiagoka horrekin, egia esan, norgehiagoka benetan irekia aurre ikusten da, izan ere Elordik eta Rezustak bitik bi puntu lortu dituzten bitartean, Artolak eta Imazek aurrekoan eskuratu baitzuten euren lehendabiziko puntua. Sar gaitezen norgehiagoka honekin, besterik gabe. Hemen, bigako egon daitezke. Alde batetik, atzo Artolak eta Imazek Laso eta Arangurenen aurka exigentzia gutxiko norgehiagoka izan zuten. Biek ala biek zuzen jokatzearekin nahikoa izan zuten eta ez zuten inongo distirarik eta erakustaldirik eman behar izan. Aldiz, Elordik eta Rezustak aurrekoan Ezkurdia eta Tolosaren aurka ere aparteko distirarik gabe puntua erraz aurrera atera zuten. Hala eta guztiz ere, iruditzen zait, hirugarren puntua eskuratu dezakeen bikotea izan daitekeela bihar Elordi eta Rezustak osatzen dutena, izan ere alde batetik Beñat Rezusta atzean ikeragarri jokatzen ari da, binakako txapelketa hasiera honetan, dominatzeaz gain oso seguru ikusten dugu, eta aurrean Elordi badirudi pixkanaka bere onera etortzen ari dela. Uda ez du ona izan, lauterdiko txapelketan ere ez zuen bere maila erik eman, ez da gutxiagorik ere, baina badirudi binakako honetan pixkanaka lehenengo bi jardunaldietan konfiantza hartu duela, eta hori garrantzitsua da mailabiko pilotariarentzat. Eta Artola eta Imazen inguruan, lehen norgehiagoka galdu egin zuten seguran, atzo ere esan dugu distira handirik gabe, baina beti edozein ezusteko emateko bikotea da, eta ikusiko dugu. Ea nola moldatzen diren, esan bezala, batzuk lider dira, 2 punturekin, besteak hirugarren puntu batekin. Larun batean, Labriten jokatuko dute, Lasok eta Arangurenek Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka. Hemen, favoriton oso garbiak izango dira Peio Etxeberria eta Zabaleta, lehen jardunaldian zalantza handiekin hasi zuten txapelketa, aurrekoan ordea erraz, gaiendu zitzaizkien Elezkano bigarrena eta Martijari, eta bihar eta larun batean Laso eta Aranguren izango dituzte aurkari, zer esan. Favorito oso garbiak, atzean Zabaletak nabarmen dominatu beharko luke, Labrite eraberrituan, eta aurrean Unai Lasok ez du bat ere testu inguru errazean jokatuko, atzo pixkanaka konfiantza hartzeko norgehiagoka ere izan zuen, larun batekoa ordea oso bestelakoa izango da, atzean ikeragarrizko aldea egongo delako teori mailan behintzat, eta hor gero Peio Etxeberriak baliatu beharra dauka aurreko kuadro horietan, Unai Laso ez dagoela behar bada bere unerik onenean, baina batez ere burutsu jokatu beharko du, eta ikusiko dugu, baina oso zaila ikusten dut nik behintzat Laso eta Arangurenen garaipen bat. Igandean Bilboko Bizkaia frontoian pilota jaia izango da gainera egun horretan, eta bertan txapelketa nagusian Elezkano bigarrena eta Martija, Jaka eta Mari Ezkurrena bigarrenaren aurka izango dira. Hemen ere urdinek partida oso favorito garbiak izango dira urdinak, kasu honetan Elezkanok eta Martijak ez diote bat ere dinamika onarekin eman hasiera txapelketari, eta aldiz Jaka eta Mari Ezkurrena oso bikote lehiakorra direla erakusten ari dira, eta hori lehengo ostiralean islatu zen Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan. Zergatik?
bada partida oso zaila atera zutelako aurrera, baina batez ere bikote honek, egonkorrek eta lehiakorrek aurrera ateratzen duten horietakoa, ez? Beste dozeinek etxe ingo luke, baina Jakak eta Mari Ezkurrenak hain bikote lehiakorra, hain bikote indarsua, hain bikote momentu honetan eta esera honetan behintzat erregularra osatzen dutenez, bada aurrera atera zuten Peña eta Albisuren aurkako norgehiagoka hori. Beraz, urdinak hemen favorito, baina Elezkanok eta Martijak egia da puntuak pilatzen hasi beharra daukatela, bestela gero badakigu Jokin Altunarekin noski bikotearen dinamika asko alda daitekeela, baina hala eta guztiz ere Jokin Altunak ezingo ditu mirariak egin, eta ahalik eta azkarren puntuak pilatzen hasi beharra daukate bizkaitarrak eta nafarrak. Eta jardunaldia urretxun amaituko da, kasu honetan Ezkurdia eta Tolosa eta Peña eta Albisuren arteko norgehiagokan. Biek ala biek bi jardunaldi oso bestelako izan dituzte. Batetik Ezkurdiak eta Tolosak lehen jardunaldian erakustaldia eman zuten, Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, bigarrenean ordea gainetik pasazitzaizkien, Elordi eta Rezusta, eta Peñak eta Albisuk lehen norgehiagoka gogorra jokatu behar izan zuten Artola eta Imazen aurka, baina puntu atera zuten, eta bigarren jardunaldian berriz Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka hutsaren urrengoa falta izan zitzaien norgehiagoka aurrera ateratzeko, baina azkenerako gaizki ulertu batek eta Peñak azken tantoan 20 banazioa zela egindako huts ikeragarri batek punturi gabe utzi zituzten, eta beraz bientzako oso norgehiagoka garrantzitsua izango da, bigarren puntu horrekin jada txapelketan asentatzen joan eta konfidantza hartzen joateko. Hemen favorito bat aukeratzea oso zaila da, baina Ezkurdia eta Tolosaren aldeko hautua egingo dut, izan ere, Tolosak aurrekoan Rezustaren aurka ez, baina Azkoitian Zabaletaren aurka erakustaldia eman zuen, Ezkurdia ere lehengoan ez genuen bere mailarik onenean ikusi ez da gutxiagorik ere, baina Peña eta Albisu oso irregular ikusi genituen lehengoan Amorebietan, eta naiz eta 21 tantu egin azkenerako norgehiagoka hori galtzeak nik uste zalantzak ere sortuko dizkiela, eta Ezkurdia eta Tolosa ikusten ditut hemen favorito. Hauxe beraz, 3. jardunaldi honen pronostikoa, ea zer gertatzen den, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.